Arratsaldeon, anai, ongitorri. Udal osoaren ohiko bilkurari hasiera emango diogu. Dagoezuta hor eguneko lan zerrenda eta hasieran proposamena eguna da biharren puntun jartzen dut Miguel Raimundo Villan aurkeztutako zinegotzi-kargoa joiko egitearen berri ematea azkenea pasatzea. Osea, taldera errengoak horren ondoren nik puntu hori tratatzea. Bosketa bat dugu. Batumente zerbait osatu bat nua, baina referentzia batako da eta horren azkeniko izan opinizio matematua note bat ez da ginen erkiera zen defendina. Honen aldaketa honen aldeko botu. Hau batez, onartuta. Batuan hasiko beha, eta lehenengo puntu duguna, lehenengo lan zerrenda honetan, da aurreko bilkuretako akten onespena gala badagokio. Dauzkeu biak da, bat Uztailaren eta zazpian egin dugu udalbatza ohiko bilkurana, eta bestea da, agustun, eta behatzean, ezoiko bilkurako akta. Pentsatzen duenean, nola hemen presentzi desberdin egon zian, eta batzu faltazien, banaka. Oskatu goitugu martzen. Orduen, aurreneko bosketa ingoa, Uztailaren eta zazpian, udalbatza plenoak egindako ohiko bilkurako akta onartzea. Aldeko botoak? Lizentzia etorri. Kontrako botoak? Abstentzioa? Ezker, baina zauen da. Ezin etorriak eskalapenik eta Jonander Garamendi. Oskolik ez zionaren, irakorreko eta aldo gotatzeuti ez da. Orduen onartuta ditzen da. Eta gero daukeu, 2008ko agustuaren eta behatzean, udalbatza plenoak egindako eskoiko bilkurako akta uste madizute, akordera ziteko zein etzineon, Ana Azkoitia, Mari Jose Arrebi, Jake Zuranda, Inarako Enaga eta Ireitz Otaino gozien ikan handatu. Hori den esan edo, onartzeko aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Onartuta benitzen dira, biharreko esan du azkenea bukako gora, izango goin biharren nagana, baina hirugarrengo zenbaki zikina zantzena, behin betiko onespenen berri ematea. Behin betiko onespenaren berri ematea, 2008ko ekainaren otadateko udalbatzak onartutakoa eta agregaziorik egon ez denez, behin betiko onartua. 2007 italdirako ondasun higiezinen gaineko zergaren kuota zehazteko funtsezko elementuak arausten dituen ordenantza fiskalaren aldaketa. Eta 2008ko Uztailaren eta zazpiko udalbatzak onartutakoa eta alegaziorik egon ez denez behin betiko onartua, kreditu bilegarrien bidez kredituak aldatzeko hiru zenbakidun espedientearen garrikatezazko. Horrek puntuari buruzko formazioa. Sistema dago zute, uste formatuan berrizia dela. Sistema berrizia zertu dela dagoa. Galdera marato klarazio bat berbatuna, beti zartan bizala, independentzeko jendia, esposizio honen ingote zuten, horrek. Eta zartze gana da, horrek puntuari buruzko informazioa, galde erreguetan zartze gana. Azkena zartzen du, baina montan, aurrena erregi duen bezala, azken unera izaten. Tematek, zerbait izateko? Eitz?
Gaizka dago. Bai, kontuamen egin zen, guk bai egin zen bi eskaera txostenekiko eta txosten hori gotik ez dugu pentsa. Egin bostun dugu zareria eta begoinaz zuzen dugu mazgoala espaldina, baina uste eta marre eguneko erukie gutze zutela txosten horiek emateko eta ondik ez du jaso eta zertan bien jakitiek bai guztatu zen. Azken finean, bat garrantzitzu iruditzako, zerainean martxan jarri da mentide bat bertan dagoelako, Gaztelaniako gizartasune buruzko zen. 2008 dekretu betetzen, ala ez txosten bat eskatu nuen, eta hondik ez da jaso. Bere sasoien musik eskola hontzan, eta guztu zintaxek, eta batzordiek eskauta ez zula kumplitzen, eta musik eskola bere segitzen. Eta hori gainea, esan da, baina ber batzu zeudelako aparte geoklasiketara bat zeuden beste lan batzuke, baina hori izan beste bat, beste puntu batzun artien bete bertzan puntu bat eta etzan abetetzen eta jakin edo beste klase batzuk ematen hasi behar dimai eta hori zenbatean betetzeun jakitie zauritzea duke txosten bat endiaz. Izan, egiaren munduz izan bat irizgarriztasuna, bazan itxat abesti izan zen. Beste izan zaituzko. Handakine buruz uste zerbait erantzun bat ontzala, ez dakit zer betxatzen ez izan zen, hori buruz eren Gostin. Egun aeroportare gontzan eta komisiotan zerbait itzin du. Nire irizgarritasunara erantzun zuten, nore komisio ditzen imoten honen buruz. Bakizute, daukeun jabetasune egiz horrena eskautera hola, eskuntza erantzun bat emateko nolen berdan traspaso horiek da. Duen, tema batzuk ondiren erabaitzeke da honak, zein eskuta pasatzen eta zein konpondu dutuzken eta da, idin daude. Eta usen hartin, izelik irizgarritasune. Baina, esperiente bat bian dute da, hoi momentun, eskolien ze kondizioetan hasi. Eta eskuntzako arkitektun erantzune doketa honen, esatekena guk ez diogu eragozpeni jarriko. Begiratu genuen, bidalitekoa eta ados. Osea, esatea korre honen araberan, ez dago hizkuntza eskolaren inguruko arazo teknikoa. Gio beste tema bada, erabiltzen nik eusego eta bar, denbora batzuk emankoeta eta bar, bideatzen egia hori. Baina iristezako momentu honetan eta erantzun hau geukit eta bar, aurreneko usala kursuek bere fetxan hasi eta gio zerbait konpontzeko baldimo, dauden bezala beste detaile batzukea, bakongoea poliki-poliki zuzentzen. Tema hori prozesu honetan dago. Ez dakit, juridikoki behunia zozen nahi galdun, baina dio, horretan momen dugu, beste buruko ginen mantzuna eta hondik ez dion erantzun burokrazio horren barru, baina bestela erantzun hori dakar. Hor, gertatzen dena da, zera, hezkuntza klase o hezkuntza mota horren hezkuntza da Jaurlaritzarena. Orduan, bere momentuan egin zitzaion Jaurlaritzari proposamen bat, lokalaren erabileraren erregimena definitzeko. Orduan, erabileraren proposamena izan zen batez ere, ondasun horren jabari publiko izaera kaltetzen etzuena eta galtzen etzuena. Eta gertatzen dena da, oraindik ez digute erantzun, hain zuzen ere Eusko Jaurlaritzaren ondare departamentutikan. Beraiek aztertzen ari dira gaia, nonbaiten, zeren, hor esaten zuten, naiz eta estaduko legedian figura hori aurreikusita egotea, hain zuzen ere, Mutazedi Maniagaren figura aurreikusita egotea, autonomia erkidegoaren normatiban etzeola araututa, zeren oso zahartuta dago normatiba, bintzat bestia berriagoa da, bintzat. Eta, hor, definitu gabe zeinek eskuratzen duen zer eta ze eskubide eta bete behar dauzka parte bakoitzak, zaila da definitzea, zalantzari gabe irisgarritasuna hobetzeko lanak egin behar direla, horrez dago zalantzari, baino zeinek egin behar dituen argitu gabe dago. Beste txostenari dagokionez, esaten dizuet, nik 21 inkorporatu nintzela, oporretatik,
oraintxe eskutartean dudan premiazko lana da administrazio prozedura erkidegoaren lege berria martxan jartzea, zeren datorren astelehenetik aurrera martxan jarri behar dugu eta ezin bestez aldaketa batzuk ja sartu behar ditugu gure funtzionamenduan eta udaletikan ateatzen dien dokumentuetan inkluso, formatok eta aldatu behar dira. Eta nire asmoa da, behin hori amaitu, egin behar dudana zalantzari gabe egin. Bai, nik ulertu lehiket, lehikela, zene jabe dudan, zene ditokatzakon, horrekin berbai egitie, edo ez da. Eskatu duna ez bintzake. Udaletxeko teknikari batek, akidetu kasu honetan izan dute, udaletxeko jabetza bati buruzko txosten bat egin. Ea, 2008-2000 dekaritu betetzu, ala ez. Kontu izango eta erantzun emango zatzu. Eta guztiz, esan izuntan aipatzen eman dela txosten bat, eta hezkuntzatik onartu dela gaur momentu ez daula zaila problemik zirkulazioa detaile gizurin, emango zatzu. Ez daula batean ez Eskatzen duna azken finin dokumentua, txosten bat, zinioten eta ezaten mazu 2000 bat bialdu dula, 2000 bialdu horri, esan duzu, txosten bat diteko, eta firmatzeko, eta mesedez bialtzeko. Eta 10 eguneko egile bat dinazan, ia pasatu dago, benen txelan mesedez. Eta, erantzun egin duzu, detaile guztizik, direti bezin. Martek aldera amarizu? Egin, eko duzun ezela, lehen izan duzun ezela, aleno arazo batzu zauden eta hori izalata, eskabel duena, berbeldura bestuetu bat, hori bat. Aduz nago esakezunakin, irizgarritasun duten tema izan bat, baina hori bat gertzen. Hori bat, garbinen jartzie, hori bat, eta bihar dinazan lekue berbeldura. Oso leku antxizan. Dauzen bisek esan. Eta gero, irizgarritasun hori dalata, problemien, etzan lehenko plantia. Arazo izan, 10-8 gauze, goizin latezien, biharrengo zan. Ordu ez gertatzen izan, egun ematen zehose pasatzen badimara, adibidez, ez dakit zue dala, ez dakit zer dala, ertere egitzen. Hori izan demi, guri behintzut hola zantzien dute, prebentzixoku, hori jarri zeren, eta hemen zartu genuen nola zantzioen prebentzixoku, eta zute horra eta hola, zehose gertatzen badimara, guri ez dugu, zenek erantzute. Hori da, gauze importanti izan dut, 10-tik 9 gauze, ez 8, 9, eta koma 9 isek goizin izan. Orduen, irizgarritasuna, zubentza bat ematute madimara, osila baten, etzako nena bat ere. Orduen, guk egiten du, egokitu alden duen eran behien. Atzeko rampa basaue, eta rampa ere egizera berbezala eskaola, eta aurrea behire kontemplante eta bat aitzile eta berkuala, erozen pertsona ara imatzeko, berri leku bat dana zelaxa. Hori ekua, hauten hasi egine da, eta nik uste momentu honetan baimen hori da bitxerkin, dana oso bizkizta, oso ondo da, baimen bada eta. Baina, hemen diken, taldetiken, inoiz ez dala zalantzan jarri hori bete berdala, dugorikin, erozein pertsona bisotzeko moduan jarri berdala, eta horretik aparte, beste zen izan, garbi gara da xe. Oiku eta bekue, horrezko momentu, joango planta da bakarriken, eta aurtengo ikasturteak da planteaten, hori horrentera ginen. Garrezko, Maribosa, eta gehien dudek ezeuki, gobernu dauden danon interes ondo dela, giltzeien erekinek eta ikien gauzek egin barru izetea. Hori azpimaratzen dut. Ez dugu eskakeako, ez seguridadin, ez irizgarriztasunin eta entasun batzu mongoia, baina danak osatzen. Beste galdera bat. Bai, osoekin. Guk lehen eta behin, hile gau bezala, gure dorumina adirazi, violentzia matxistaren bidez eraildako emakumeen familia eta lagunei, eta tratu txarrak zaratzen dituzten hainbat eta hainbat emakumei gure babesi genuen. Agra pasetan, badirudi ez dela zalekatarik izan, eta nola ez, pozten gara.
baina kezkatu baituen beste datu bat ere irakurri berri dugu. 2015an, 2014an baino 4 hilketa gehiago izan direla eta salaketa gutxiago. Datu honek ez digu aurrerapauso handirik erakusten, eta bai oraindik lan asko dagoela egiteko. Eskerrik asko. Beste inoke zerbait esateko? Informazio txiki bat emango dizutet, leheno komisiotan ibili izanak, garria dutan da bar, gatiz bat, esan denulako, nagusia laroiko etxidala eta bizezan, entzatzi zala, egin azkenin Kontseilu Administraziotik pasako zela temorari. Fetxia, seguru, behar gitzakien, eta komunikaute izintzaku, erbera betu dizutez, testu ala. Te informo que el próximo día 3 de octubre se celebrará Consejo de Administración de Visesa, en cuyo orden del día se incluye la aprobación del texto del acuerdo de compromisos de Azkoitia, Kale Nagusia, Edificio Idiaki. Eta horrekin bateare bai, jabekin egian sinatzen gabiltzanak eta bar, uneko berroi zutuzatzen denak etorri ziren, aste honetan hondik esperantzango dugu elostil izango dela, baina horreki atxatzia eta izango aurruko azte. Noteko nire ofitzak, gure garatxo txiki batzu ditutu gena, baina dira, danatu da detali batxe. Beste mate bat nuke, pasako da gaurko bigarren puntu zan. Ez dago beste galderek? Gaurko zerrendako bigarren puntu esatezun, Miguel Raimundez Millán jaunak aurkeztutako zinegotzi karguari uko egitearen berri ematen. Miguelek gutxitixo, hainbeste urte pasatu dute geho, eta, ya neko aditumiz batzuk izatea. Yo sí te quiero agradecer, Miguel. He estado desde el 15 de junio contigo. Tengo referencias de otros años también, pero para mí ha sido un auténtico placer contar contigo porque he aprendido mucho y te agradezco la utilidad de tu presencia, aún teniendo pensamientos distintos, porque tu presencia ha sido muy útil para mí. Agradecerte y desearte suerte en el futuro en todas las cosas que hagas. Muchas gracias. Esta noche se va a sacar con la Miguel, ¿quieres decir algunas palabras? ¿Quieres agradecer a ellas? Bien. Yo simplemente agradecer a los funcionarios la colaboración que han tenido en el tiempo que he estado aquí, agradecer al resto de la corporación pues la colaboración que puntualmente y cuando ha sido posible pues hemos tenido. Las ideas son muy divergentes en unos puntos, en otros son coincidentes y eso forma parte de la pluralidad democrática. Por lo demás, pues bueno, yo me voy con la sensación de haber hecho aquello para lo que vine y lo demás, pues el resto cada cual y en función de su prisma que lo valore. Eskerrik muchísimas gracias. Bueno, eta punto honekin, berriro ere, suerta ona opoiez Migueli, gaurko goiko bilkurari, bukaera. Arratsaldeon.